Venga, Manuel, bota volanderi. Desagertu askun, Karibe itxosun, eta arrezkeo, bera lagunak, bai tolosarrak eta bai ondarutarrak, Auto!
bitxia. Kanti 2008 urteku, osea, aurtengu, udabarriko trending tropinde. Eurixe, katua deixe, eurixe, katua deixe, eurixe, katua deixe. Aigure, bale. On, geure bertzinoi. Euskixe, herria rezixe, euskixe, herria rezixe, euskixe, herria rezixe. Hau baurtza, ostia, hau baurtza. Hau baurtza. Haupa Aitzol, haupa Kemen, haupa Zinerik Isun, haupa Xabi Porros, haupa Eneko, haupa Ibon, haupa Zumbet, haupa Bamarru, eta haupa Kirru, haupa geure ieskaxak. Zuentzako be, kantiak hau. Danak etxeak arri arte, danak etxeak arri arte, bilargola errekaldian bezala, beti gogordu. Aurrea, beti aurrea, eta ondarru bisik, baina bisik, eta sustraiko linabe bisita. Asilu eskatu lau Londresen, Ekuadoreko kontzulau. Lekatxarrak inguratuen jabe, aldezin izartu. Hau basultral. Aurten, herrixe gauzak konpontzen eguazenakun, ontxebe zatitxute. Gabonetan loteixi tokakuenak, eta ez gakuenak toka. Zatitxute, zapatu azulin, painelu eta birdela zaten dabenak, eta hori bakarrik arrantzale egurela zaten dabenak. Zatitxute, kotxi kalin apakaten dabenak, eta bestik belero gailin apakaten dabenak. Zatitxute, radixu, Edisonek inventabala zaren dabenak, edo Markonik indaren dabenak. Zinek azbalan radixu, zein? Markonik. Baikazio ondo, zeuzabe agertzen batzuen Julian Dantzi €1, ez zarita zuen. Bestetik, herritxarrak behar mozka. Ia amen be, puerta ipinikoren honek bildukuok eta. Baguk, referendumen dugu. Galderi hauxe izango da, argi-argixe. Zeinak nahi dau polereko mantekau bainila, da zeinak bainila kafe? Polereko mantekau be, ixe antxoik besteko exitu hauke. Ostia, zerrero, beste idea bat. Antxoa egune eta lehatz egun atzetik, polereko mantekau egunebe organizalaike. Eta ez dugu berbaitengo, txakurran kakan egunak atxik, lehatza baino gesa akau hori beta. Da zatitxu ez bakarrik geure herrixe, ondarrutarro. Durangoko azokan be, direktori ondarrutarra ipini buru, da organizazioek bakarra egualekun, bidaz. Hoizontala, eta vertikala. Por cierto, ondarru 2030 planeako idea bat. Profesomena guride, antxustegi baforaz ez dakizena zerren Bilboko museuan, eta hartute transatlantiko morun pintxako. Cruzeruk organiza duernetik lezteko moia, turistak hartu, eta moia arte pasiar karri nos arte, esposizio ikustea, arte modernu, aia arte, etxik hauzi arte, zarriko garraike. Fatxadan da zen rajak, bat izkit eginaren zurrugun dueine. Gero, atxepilan ikustea be erun laikez. Dutxa ederra hartu, onda arra horaztu, da prakabakero barrixakin egon da izaztu atxepilan. Leokanik, por cierto, bizaduzku korreo elektroniku. Galdetzen, ia emakumin munduntzak
preparador etxe lila gara, etxe azule gara, radizuntzakora. Azule ala marrón, kanpantorreko teiatu zelan dakauen izuzitxe. Por cierto, gaur, kafiantzotixak azkarrioko egune. Tranquil, radizuk erosin jogu, mantzenixe. Erosin jogu. Eta kultur eta txikirak guzepitxea. Griegu, berrotan bat euro. Salto al tigre, iruroi, eta kompletu, irutaboz. Jubilau, deskuentu. Eta erretzen zenak, erretiratik familixin konture. Usta batzu egin? Horra, ikune! Kante gogo zabe, ez? Beti gogo! Beti gogo! Piñar bola, errekadian bezena. Beti gogo gu! Antiure, funikularra epiliarte. Antiure, funikularra epiliarte. Piñar bola, errekadian bezena. Beti gogo gu! Zapato azurin, fuego artificialak egon arte. Zapato azurin, fuego artificialak egon arte. Klasiko. Diputazioak lekatxo alutzatxua egon arte. Diputazioak lekatxo alutzatxua egon arte. Pilar bola, errekaldian bezena. Beti gogo gu. Eta hau behintzat gaur nik paraizan jango nabe. Zer gazto? Alixu irratia, egun de bost, puntu bost,